Goiuriuna noen naiz, soia markako diseinatzaile eta zuzendaria. Txiki-txikitatikan ikusi dut moda mundua, zen amona modista izan da bizi guztian. 4 urtez ikasi nun Bartzelonan, bueltatu nintzen eta eduki nun hori aukera kutxa kulturrea aurkezteko. Niretzat egitea zen ondo egon da, ze izan da ikasketak amaitu eta ja hemen sartzea. Hor formakuntza eman diguet, asesoria, laguntza eta difusioa batez. Eta ni oso eskertuta nago. Eta denda badakat Orion, eta hemen nago kutxa kulturrekin pixkat nire bidea bilatzen. 3 linea dazkat, poltsan komplementun linea, pretaporte linea komertziala, eta gero neurrira iteitutu baita ere lanak. Lehenengo kolezioa inuna izan zen gradu amaierako proiektuako, eta zehun pixkat inspiratuta ilargilan fasetan. Orduan kolezio guztia da txuri beltza, pretaporte linea nahi naiz beste kolezio batien lanen. Kolezio honek dazka aire japoniar batzuk, estanpatuk, formak, kolorek, danetikan, baino baita ere aire klasiko bat. Nera bitzaituten telak erosotasuna bilatzegoen telak dira. Zen nahi den nire prendak izatea astelenetik igandeako, nola baita esateko. Lanea juteko, eo beste nola baiteko komplementu jantzita, eskontza bateako, eo gala bateako. Orduan nera bitzaitut neopreno, puntua, krepa, beti elastano pixkatekin. Eta baita ere naiz prestatzen urrengo kolezio bat, dala gehiago alta kostura beira, izango ala kutxa kulturre, eta hau pixkat inspiratzea amapoletan. Amapoletan ze nire herrin Orion lehen txikilan itzanen ondartza biden jaiotezian amapola batzuk. Patroi gintzan pixkatain naiz lantzen hori, forma gogoratzeguena amapolan forma, eta baita ere 20. hamarkadako silueta batzuk, telak eta materialak aldan duinenak erabiltzea, hau da, sedak, algodoiak. Orokorren nire marka zuzenduta dago emakumeta hasteko, beti bazkat piezak unisek zake. Nik uste ekonomikoki ondo dagoen emakume batentzat dala nire marka, ez hain gaztia eta kapritxo batzuk hartzeko gogoa dakana, eta berezia sentitu nahi duen antza da. Nire etorkizuna oain epe motxea nire dendan ikustet. Ekikoet espazio bat, klasek emateko, beste espazio bat, denda bezala, nire pretaporte linea saldukoeten, eta poltsan eta aksesoion lineaz. Eta gero baita ere eukikoet beste espazio bat, jendia neurria iteko pieza berezioago. Moda guantxe ja nire bizitza da momentu honetan. Jende askok ez ditu lertzen, Nik nahi nuke nire bazia, nire herrin mantendu, ze azkenen ni naizena hori da, baina bai mundua ireki alizatia. Ze iruditzen zait igual bai nire kliente potentziala Euskal Herrin baino, Espainin baino, Europa behira gehiago dagoela.